Julen Bengoetxea jauna, Tolosako alkate Jokin Bildarratz jauna, bertara bildu zareten adiskide, lankide eta entzule guztiok, egun on diula guztioi, 14. urtez, eskola hiztunbila jardunaldiari hasiera ematera goaz. Ez da edozein kasutan ohikoa izaten 14 urtez jarraian eta 100 partaide tartean izanik honelako ekitaldi bati eutsi ahal izatea. Horretan antolatzaileek badute noski merezimendu handia, baina ez hain bakarrik zuek ere bertara etorri zuen parte hartze kritiko gogoetatsuaz ekitaldi honen garapenean eta urteko jarraipen honetan zer esan da zer egin handia izan duzu eta eskarak ematen dizkizuet hemen Hezkuntza Sailaren izenean. Gaurko eta biharko jardunaldi honei hasiera emategoaz besterik gabe eta hitz labur hauen ondoan mahaiburu eta mahaikide ditugun Julen Bengoetxea jaunari lehen Hezkuntza Sailaren izenean eta Jokin Bildarratz jaunari gero Tolosako alkate dugunez emango diet hitza. Beraz, ongi etorri guztiok, egun onak izan ditzagula, probetxuzkoak gaur eta bihar eta besterik gabe izendatu berria dugun Gipuzkoako hezkuntza ordezkari Julen Bengoetxea jaunari ematen diot hitza. Tolosako alkate jaun agurgarria, jardunaldiaren antolatzaile saiatuak, hitzaldi emaile jakitun eta entzule prestuak, egunon digula guztioi. Hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa saileran izenean nator gaurkoan zuengana. Gipuzkoako hezkuntza ordezkariaren ardura nireganatu berria dut eta sailaren izenean neuri dagokit gaurko sarrera ekitaldi hau egitea Tolosako alkate jaunarekin batean. Pozgarria da niretzat, egia diotsuet benetan, gaur eta hemen zuen artean izatea. Gogokoa dut eskolan hiztunbila jardunaldia aurtengoarekin 14. ekitaldia daramana eta gogokoa dut bereziki eskola munduan indarberritzen saiatzen zareten 100 profesionalen artean egotea. Ongi etorri, lehenik eta behin, gaurko ekitaldira agertu zareten irakasleok. Ongi etorri, hizkuntza normalkuntzarako arduradun teknikoak eskolaren eguneroko jarduna 2 egunez alboan utzi eta Ulibarri proiektuan gainontzeko kidekin batera jardunaldira etortzeko prestutasuna azaldu duzuen guztiok. Zuek zarete funtsean eta muinean programa honen oinarrizko zutabe. 2 egunotan mahai honetatik hizlari jardungo zaizkizunen hitzak, ideiak eta proposamenak zuen interesak eta zuen lanerako probetxugarri izatea nahi genuke beraz. Halaxe opa dizue sailak eta halaxe opa dizuet nik. Ongi etorri era berean berriz egunetatik bertaratu zareten teknikariok. Ongi etorri baita ere ordea Nafarrotik etorri zareten lankide estimatuak. Ulibarri programak ezinbestekoa izan du laguntza sortu zen egunetik. Agur egiten dizuet azkenik Tolosako udaletik leidor eder honetara hurbildu zaren alkate jaun horri eta zurekin batera bertatik etorri zareten euskara teknikoroi. Guztion arteko lankidetzak indartu egingo du dudarik gabe erabiliaren inguruan handik eta hemendik egiten ari garen lana. Gatozen arira. Ulibarri proiektuak ilusio handia piztu zuen 1996 urtean abilan jarri zenean. Arnaz berria ekarri zuen euskarazko irakaskuntza mundura. Geroztik
jende prestua eta gero prestuagoa bildu da langintza honetara. Etengabeko garapen eta hobekuntza horri eskerrak, aparteko bidea jorratzen ari da proiektua. Lorpen asko izan ditu dagoeneko, besteak beste, hizkuntza erabiliaren zer nolakoaz lehen baino gehiago dakigu guztiok. Eskolaren berenezko adurdadeen jakitunago gara eta hainbatean indarberritzen neurriak lehen baino ezagunagoak ditugu, bai edukiz eta aplikazio moldez. Hezkuntza sailaren babesa izan du proiektuak orain arte eta halako beharko du aurrerantzean ere, bere helburuak oparo beteko baditu. Hobekuntza bide horretan txertatzekoa da nolanahi ere gaurko eta biharko jardunaldi hau. Aurtengo saiori ideia nagusi batzuk txertatu behar banizkio, honako 5 hauetan zentratuko nintzateke. Hizkuntzaren ezagutza sendo, zabal eta duina funtsezko elementu da eskola munduko eragileen, gure neska mutilen, euskarazko jarduna indartu eta zabaldu egingo dugu. Hizkuntza ez da papera, mintzaera edo berbeta hitzezkoa da nagusiki, hots ahozko jarduna. Etorri ez datoz ordea neska mutiloiek guztiak ez lukete etorri behar behintzat horretara bakarrik. Horrezaz gainera eta horren aurretik agian, euskarazko beren mintzamena indartu, zabaldu, garatu eta mintzamolde berritara edatzen ikasi behar dute. Aspaldiko kezka iturria dugu erabateko eta besteko eskola arduradunak. Gelan eta gelatik kanpora ikusten duguna. Zuetako hainbaten nahigabezko hitzak errepikatu. Gazteek ez dute euskeraz hitz egiten. Jakin badakigu oso aldakorra dela errealitatea, alor honetan ere, leku eta situazio batetik bestera. Gogoeta bidea dugu, jakina, egiturazko arazo larri horiei konponbide arteza bilatzen hasteko modu egokiena. Hori da, luzarora, gauzak bere onera ekartzen saiatzeko abiadura seguruena. Beti ezin gara ordea gogoeta sendo, seguru eta behin betiko horien zain egon. Hori da behintzat, aurtengo jardunaldiaren edukia eta bizkarrezurra osatzeko orduan sailak zuen eradukizuna aintzakotzat hartuz, aukeratu duen bidea. Ea bide berri honek aurrekoe bezala jakitunago eta jantziago barkatu bihurtzen gaituen guztio. Amaitzera noan, Axular idazlearen esaera batek dio. Dabilen harriari etzaika goroldiorik lotzen. Eskerrik asko, entzule guztiok, probetxuzko egonaldia izan ezazue, begirunez eta eskeronez hitza ematen dion besterik gabe, Tolosa alkate jaun agurgarriari. Zuk duzu hitza, Jokin Bilarro jauna. Bai, eskerrik asko maikideek eta baitare eskerrik asko ona etorri zareten guztio. Tolosara, Lidorrera, erreflexio hau egitea, diunez erreflexio hau egitea etorri zareten guztioi. Nik formalidade guztiez gain, nahiko nuke baitaren mezuren bat hizkuntz normalizazioaren inguruan mezuren bat mahai gainean jarri. Ez dakit zerbaitetarako baliokon, baina bai aprobetxatu nahi dudala ematen zaidan aukera hau, nire erreflexioa, nire ikuspegi politikoa ere mahai gainean jarri alizateko. Ni izatez batzuk, zuetako batzuk ezautzen hau ze, elkarrekin ikasi deulako, baina ni izatez maixua naiz ere, anetako ikastolan, aritu nintzen lanean 97 arte, eta normalizazioa orain dela urte asko hasi genduen prozesua izan zen.
Jose Luis Gorosti diren plantamenduarekin, edo Laskurain ikastolak eamaten zuen, edo zemekin, edo egun ere daraman planarekin euskeraz bizi Gorosti diren eskutan, zemeren eskutik. Hor badago mundu bat, baina gaur goizean dutxatzen egin ditzala eta orduan pixka planifikatzen dudala agenda, zaten ojo, eta gaur egun oraindik egigagai rollo berdinarekin, normalizazioaren kontu honekin. Beraz, egin behar duena zuei eskertu, pentsatzen dudalako zuek benetan zeatela normalizazioa aurrea emateko motorra. Gertatzen dena daukadan zalantza, ez dakitela zuek hemen emarko zendueken, edo hemen ez daudenak hemen emarko luketen, pixkat guztia lizeteko guzti horretaz. Baina zuek zaudetenez, pentsatzen dut benetan importantea dela, zuek edo guk egin behar dauko plana, eta etorkizunari begira, politiko hoi ere adierazi behar deguna, eta zein estrategi jarraitu behar ditugun aurrera begira. Nik datu batzuk nahi dizkizuet mahai gainean, eta noski, nik ezautzen ditudanak edo nahi dagozkidanak gela Tolosako datuak. Oain dela 20 urte, 80ean, ikaslegoaren 43% A-ereduan zegoen, 7% B ereduan, eta 49% D ereduan. Beraz, A eta D ereduan, ereduen artean banatzen zen hizkuntz prozesuan. Erabilera aldiz, 80ean zen 0,14 urte bitartekoen erabilera, euskera erabilera 43%. Eta 15-24, pixkat hezkuntza prozesutik haratago, baina 15-24 zen 130. Bueno, egun, aurtengo ikasturtean, A-ereduan ditugu 3 ikasle, 0,06, B-ereduan 4 ikasle, 0,9, eta ikasle guztiak daude D-ereduan. Direla 4.500 eta piko ikasle ditugu D-ereduan. Aldiz, baitere euskeraren erabilera, 0,14 urte bitartekoen euskera erabilera igo da 25 puntuz, eta 15-24 baitere igo da 20 puntuz. Beraz, nik uste Tolosa bezala, gustorago egotea nahiko nuke, baina bai eman dela salto kualitatibo bat. Eta nijoa ereduen kontura. Nire ikuspegitik hizkuntzaren normalizazioa edo erabileraren ikuspegi batek egintzat. Hizkuntzaren normalizazioak 3 ardatz nagusi ditu. Bat, ereduak, eta horretaz hitzengo dut geroago. Bigarrena, familia, senide, lagun, norbait, bizitza. Eta hirugarrena, ikastetxearen kultura bera. Ez da nahikoa ikastetxe bat D ereduz edo D ereduan soilik aitzea, kontzeptualki bizien beharra doka baita ere, hizkuntzaren, euskeraren kontzeptu bera eduki behar du muinetan ere sartuta. Baina egingarria edutzen zaitena, eta gaur jarri nahi dudana da ereduen eztabaida. Benetan edutzen zaitelako eta personalki eta alkate zein profesional bezala tamalgarria edutzen zait politiko kaskotan eaman dugun eztabaida. Pentsatzen dudalako gu ez gela eztabaida horretan sartu behar dugunok. Guk gure lana bukatu gendun legedi bat aprobatu gendunean, eta legedi horrek esaten zuen gure herritar orok behar zutela nagusi izan edo bai, edo trebezi euki bai gazteleran, bai euskeran, eta hor bukatzen dira gure lanak. Eta beste lan guztiak zuenak dira. Alegia, legedi hori guk, edo legebiltzarrean bat-ipat aprobatzen dugun lege hori aplikatzea edo trebatzea gure jendea. Beraz, nik ez dut, netzako imaginazioa da, politikok ez da bidetzen nahitzea A-eredua, B-eredua edo D-eredua edo jendearen eskubideak edo ez eskubideak. Eskubide asko bai daude hemen, zalantzan eta jokuan. Zein da gure lana edo profesional lana zein izan beharko luke? Profesional lana izan beharko luke gai izatea hezkuntz derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatzen dutenean, bi hizkuntzetan aituak edo gehituak izatea. Hor izan beharko luke egin beharreko, jarri beharreko tresnak
zuen aldetik. Tolosara multatuz, ez zaitu iritzen inongo ikaslerik arazodunik edo inongo gazterik arazodunik erdera zaitzeko. Nire semeaz, momentu honetan nire semea ingenieritza egiten da, lehen maila, gai batzuk ditu, nagusiki, enborrean euskerazkoak gai batzuk egiten ditu inglesez, beste batzuk egiten ditu erderaz, eta D ereduan haitu da. Azken finean, zein da hezkuntza sistemak eskaintzen duen eredua non ikasle bat bukatzen duenean derrigorrezko bigarren hezkuntza eskaintzen dio trebezia bi hizkuntzetan aitzeko. Eta beste guztia politika da. Eta beste guztia egin behar ez duguna egitea da. Gertatzen dana egia da baita ere, Herri Santu honetan dana hain politizatua dagoela, hori ere ikuspegi teknikoa duen eztabaida bat eman degula legebiltzarrean. Baina, iruditzen zait, benetan hor mesede eskasa egin degula. Legebiltzan pixka da nite pixka jartzeko. Zaitortzea eta ongi etorriak eta profesional izanik, gutxienez barkatuko joze, baina esan egin duena nire iritzia horren inguruan, eta eskertzei zuet pazientzia, eta benetan diozuetela eskerrak, hainbeste urte eta gero, zuen ikastetxeetan horako lanak egiteatik, zeurenik bakardadea izan daiteke zuen zentro askotan sentituko dezena, baina benetan importantea dela, posible da, baina ezin dugu gure buru engainatu. Eta zein hizkuntza izan bat duten nagusi, eta zein hizkuntzatan aritu behar diren gure ikasleak guri tokatzen zaigu, edo profesionali tokatzen zaigu, eta ez legebiltzarrei eta horrelako erakundu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate jauna, eta eskerrik asko, hezkuntza ordezkari jauna. Gaur eta bihar egiteko dugun jardunaldi honi, hain sarrera erakargarri eta atsegina eskaini izanagatik. Orain, aurrez iragarria genuen bezala, gai konkretuekin sartuko gara, programa aurrez prestatua genuen, badakizue gure arteko puntu nagusia, beroak, zentralak zein izan ari diren, erabilera. Hori da gure nolabaiteko marka, hor, bekainean ongi hiltzaturik garamaguna, eta erabilera kasu honetan batez ere eskola mundukoa, bai irakasleena eta bai batez ere ikasleena. Jakina, erabilera ez da hor zerutik zintzilik dagoen elementu bakar eta isolatua, horrek beste hainbat elementurekin interakzioa elkar eragina badu. Besteak beste hizkuntza gaitasunarekin. Txinoz, ez dakigunok, nek ez txinozko erabilera oparorik egingo dugu. Beraz, erabiltzeko jakin ere egin behar da. Eta bada, horrekin loturik duen beste elementua, askotan aipatu duguna, jarrera, iritzi, uste, sinesmen, beste mundu hori ere hor dago. Eta horrek ere, erabateko edo besteko eragina du, bai jarrerarekin eta bai gaitasunarekin. Beraz, elementu horiek guztiak urtero, haieka batetik ez bada bestetik begiratu eta miatu hori ditugunak, aurten ere hala egingo ditugu, eta horretarako, justu, nire ustez, gure lan honetarako aski pizgarri eta pozgarri den ikuspegi batetik abiatuko gara. Bertako seme dugun Kike Amonarrizek hain zuzen eskainiko digu, gazte hizkerak eta gazte idazkera berriak 21. mende hasierako euskaldunen artean zein diren. Beraz, eskerrik asko berriro ere, hezkuntza ordezkari eta alkate jaunak, eta Kike Amonarrizi eskatuko nioke, eski ez bateritzo datorrela eta eskain ezagula bere aurkezpen eder hori. Eskerrik asko.